Eta faktorian gaur Lander Martínez gonbidatu, Sumarren diputatua, diputatuen kongresuan eta Sumar mugimenduko komunikazio idazkaria. Martínez jauna, egunon, ongi etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko gonbidatzen. Urrats bat aurrera, un paso al frente. Hori da ezkerreko alderdien aliantzarako aukeratu duzuen leloa. Déjà vu sensazio bat ere izan da aste honetako iragarpena askorentzat, hauteskunde ziklo bat gerturatu ala, ezkerreko alderdiek formula bat topatzeko itzulinguru asko egin behar batzen dituzte bezala. Badauka iraganean bizitakoarekin antzekotasunik honek? Beno, nik uste dut, azkenean ja pasatu dira 2 urte, 23, urteieko 23ko hauteskundeak izan zirenetik, eta momentu politikoa aldatu egin da ere, ez? Gaur egun, bai munduaren egoeragatik, eta baita ere, ikustenagatik, Espainia eta estatu osoan, adibidez azken Aragoiko hauteskundeen eta Vox gora doala, zein den eskuin muturraren papera munduan gaur egun, trumpismoarekin, eta zenolako arriskuak ditugun, eta horrek baita ere, baita ere, zenolako ritmoa izan duen gobernuak azken 2 urteetan, eta horrek behartzen gaitu baita ere, birpentsatzera nola planteatzen dugun, urrengo hauteskunde generalak izango den erronka, ez? Momentuz, prozesu honetan iragarri duzue Sumar, Mas Madrid, IU eta Comuns izango zaretela. Kontua da, aurrekoetan Sumarren siglapean konpromisera aurkeztu zela, Eko Berdeak ere bai, Txunta Aragonesista, Podemos ere bai, Podemosen agian aztertuko dugu aparte, baina zergatik beste horiek, beste alderdi txikiago horiek orain ez daude? Bueno, izan da aldi batean orekatu nahi dugu gobernuan gauden alderdien arteko harremanak, gure borondatea eta bokazioa noski ere izan da gaur egun Sumar kongresuan talde nazionalista denez eta hori izan delako geure proiektua azken urteetan, badaude rural eta nazioetan dauden alderdi batzuk, guk interes handia daukagula noski ere berriro ere beraiekin lan egiteko eta hauteskunde batzutara aurkezteko. Baita ere, alderdi hauek errealitate propio bat daukate eta beraiek ere oso argi izan dute beti, lehenengo egite dutela beraien errealitate propioan eta gero estatuan dauden hauteskundeak daudenean, beraien lana egite dutela eta hizketak eta elkarrizketak izaten ditugula, hauteskunde horiek ezkerrarentzat alde noberen juteko, baina gaur egun argi daukagunok, borondate hori daukagula, orekatu nahi izan dugu eta proiektu bat aurkeztu izan nahi dugu jendeak ziurtasunak izateko hurrengo hauteskundeetara begira. Baina ez daude ez dituzuelako gonbidatu edo eurek ez dutelako erabaki oraindik batura hortan egon nahi duten ala ez? Beno, hau izan da pixkate naturalara ez, eta eman dugun aurrera pausu hau izan da orain gobernuan gauden alderdien arteko aurrera pausu bat. Eta elkarrizketa horiek oraindik ez ditugu izan beste alderdi txikiekin, naiz eta guk gero ere badaukagu elkarbizitza bat kongresuan gure egunerokotasunean, ez? Eta hor, asko hitz egiten dugu eta naiz eta ofizialki ez batu, danok dakite zenolako proiektutan gauden sartuta. Eta Podemosekin batera aukerari badago, errealistak izan da, esan duzuelako marra gorririk ez duzuela jarriko, baina ikusita harremana ze puntutaraino dagoen ondatuta, errealista da pentsatzea hauteskunde batzuetarako batura bat errepika daitekenik? Errealista beti da, hemen politikari buruz hitz egiten ari gara, eta politikan beti daude konponbideak, naiz eta harremanak hobeagoak edo txarragoak izan. Hau ez da, horrek influentzia du ez, baina ez da pertsonen arteko gauza bat, momentu honetan baizik eta politikari buruz doan gauza bat, eta gure herritarrak eta dituzten arriskuei babes bat emateko. Gure borondatea oso argia da, irekia edo norentzat, eta noskire hor Podemos barnean sartzen da.
beraien aukerak zeintzuk izango diren, haiei galdetu beharko diegu, ez? Askotan, ideietan baino, izenetan sortu izan dira talkak, bakoitzak bere aktiboi eman nahi dielako ikusgarritasuna, ez da, zerrendetan, eta gero erakundetan ardurak hartzerakoan, Yolanda Díazek izan dezaken parperarekin ere, orain gontan sortu da zalantza. Haren lidergoa da zure ustez urrengo hauteskunde zikloari begira ere indartu behar dena, edo iruditzen zaizu bere denbora igaro dela? Bueno, nik uste dut oso argi izan naizela galdera hau egiten diazutenean, eta noski ere guretzat, eta baita ere niretzat, Yolanda Díazen profila oraindik ere bada guk daukagun profil politiko hoberena. Bai, azken urteetan egindako lanagaitik, bai berak eraiki duen profil politikoagatik, bai berak ministra eta presidente orde bezala egin duen lanagatik azkenean gobernu aurrerakoiak izan dituen hainbat aurrerapen garrantzitsuenak berak egin ditu eta berak aurrera eraman ditu. Egia da ere, baita, momentu honetan eta 21 begira, ez gaudela eztabaida horretan sartuta eta eztabaida horrek bere momentua duela eta momentu honetan ari garela aliantza sakon bat eraikitzen eta orekatu bat eraikitzen alderdion artean. Baina guri galdetzen badiguzu Sumar mugimenduari, guk argi daukagu Yolanda Díazen paperak oraindik, lehen lerroko paper bat izan behar dela, noski ere. Eta honek, mugimendu honek izan dezake konfluentziaren bat Gabriel Rufianek proposatu duen gogoeta kolektibo horrekin? Beno, nik uste dut laizter dela jakiteko zenolako aldagaiak izango dituen bai prozesu honek eta egiten diren aliantzak etorkizunerako, azkenean politikak, sorpresa asko ekartzen dizkigu, ez? Baina baita ere argi daukaguna da begionez ikusi behar ditugula sortzen diren espazio eta eztabaida guztiak ezkerraren proiektuei buruz. Eta nik uste dut, aste honetan, bi eztabaida garrantzitsu, sakon, bi aurkezpen izatea ezkerraren inguruko proiektuei buruz oso ona izango dela ezkerrarentzat gainera, aste honetan asko hitz egin dugulako egin behar dugunari buruz, eta baita ere hori ona delako. Rufianek dio, indar subiranistek hartu beharko luketela lema eskuinari aurre egiteko estatu mailako mugimendu horretan, ezta? Madrilgo unibertsitate bateko bulegoan gorpuztutako mugimendu batek ez duelako emaitza honik ematen, esperientziak hori erakutsi duelako. Iruditzen zaizu indar subiranisten eta zuen espazioaren artean areagotu daitekela elkarlana, hauteskundetan batera aurkezteraino? Nik uste laizter dela horrelako ondorioak ateratzeko, noski ere indar soberanistak oso garrantzitsuak dira gaur egungo ez bakarrik adibidez euskal politikan edo politika katalanean, baizik eta estatu politikan, ezker edo aliantza aurrerakoiaren parte fundamentala dira. Guk ere baditugu geure barnean edo geure talde parlamentarioan hainbat indar soberanista, Kompromis, MES, Txunta, eta horrek esan nahi du, geure ikuspegia honen inguruan oso irekia dela, ez? Zein izan behar da bakoitzaren papera gero? Hori ikusi beharko dugu, baina garrantzitsua danona. Kontua da, esate baterako eta ikusita hautez barrutiak nola dauden antolatuta, Zuk irudika dezakezu esate baterako hauteskunde orokor batzuei begira EH Bildu eta Sumar elkarrekin aurkezten? Ni ez naiz ausartzen oso kategoria izatera honekin. Nik uste dut, jakinda nola, zuek esan zuen bezala, nola barrutiak antolatu egiten diren, kasu honetan, bakoitzak bere hauteslegoa duela, eta horrek maksimizatu egiten dituela ezkerreko indarren aukerak. Gutxienez, Euskadin. Beste leku batzuetan, eztabaida asko izan dezakegu, baina nik uste dut hemen, adibidez, ezker konfederalak hauteslego oso definitua daukala, ez? Baina egia da, momentu batzuetan, jartzen direla edo egoten direla egoera oso berezi batzuk, eta hor ezin dezakegu jakin zenolako aukerak eta zenolako soluzioak aukeratuko ditugun, baina nik uste dut momentu honetan
efizienteena izango zela bakoitzak bere hauteslegora begiratzera. Aipatu duzu elkarrizketa hauek plazaratzea garrantzitsua dela, aste hontan asko hitz egiten ari delako ezkerra antolatu behar horretaz. Dena den ez zaituk eskatzen kanpora begira eman daiteken irudia dela ezkerreko atal bakoitza ari dela bere espazioa aldarrikatzen eta espazio horrentzako toki bila eta espazio horregatiko borrokak eragozten duela benetako banatasuna? Gertatu litzateke hori ezkerrak horrelako egoera hau ondo ez badu kudeatzen eta ez baditugu bidaltzen mezu onak, ez? Eta beharrezkoak diren mezuak. Baina nik uste dut ondo kudatu dugula eta gainera ulergarria da, bakoitzak bere espazioa eta bere ideiak ezkerraren inguruko bere ideiak aldarrikatzea. Baina baita ere uste dut begi honez ikusten baditu gauzak horrela esaten badugu eta eztabaida horiek konfluentzia espazioak badituzte jendeak ondo ikusiko duela eta ez duela irakurriko hau ezkerraren beste kapitulu bat bezala, ez? Rufianek esaten du berak eztabaida hau astindu duela bere alderdiaren erabateko babesik izan gabe ere, benetako beldurra duelako. Demokrazia arriskuan ikusten duelako, eta aurre ikusi bezala eskuina iristen baldin bada gobernura, PP eta Voxen eskutik, etor daitezkelako legez kanporatzeak, edabide itxierak, kazetarien inputazioak, zuk baduzu puntu hortarainoko beldurrik? Bai, nik uste dute, eta nik kongresuan izaten ari naizen esperientzia ikusita eta entzuten ditugun gauzak ikusita, nik uste dut egia da momentu hau oso berezia dela, ez? Eta, bakarrik behiratu behar dugu estatu batuei. Pentsatu behar dugu, bai PP eta Voxen indarra oso handia bada urrengo hauteskundetan, ez dela izango beste legealdi bat turnismoaren produktu badena, ez? Da izango, orain eskuina gobernatzen du gero 8 urte geroago ezkerrak berriro gobernatzeko. Izan ditzakegu hainbat egoera, nun eskuinak, demokrazia desmontatzen hasten den. Eta horrek zer esan nahi du? Oraindik ez dakigu, baina bakarrik behiratu behar dugu Hungariari edo horrelako herriei, nun iliberalismoak demokrazia suntxitu egin du eta aukera politiko eta demokratiko gutxi uzten dizkigu alternatiba bezala. Eta herritarrak horretaz jabetute ikusten dituzu? Nik uste dut batzuk baietz, ez? Herritarrak munduan gertatzen denari buruzko kontzientzia handia dutela, baina baita ere uste dut askotan herritarrak arazo asko dituztela beraien bizitzan, soluzionatzen saiatzen garenak, eta ez dutela baita ere beraien denbora erabiltzen horrelako gauzetan pentsatzeko logikoki. Etxean bakoitzak eta bere bizitzan arazo asko dituelako, adibidez etxebizitzaren presioa, ez? Helduko diogu berehala kontu horri, Azken orduotan diputatuen kongresuan izandako jardunari begiratuta, delitu txikiak behin eta berriz errepikatzen dituzten delitugileak gogorrago zigortzeko erreforma onartu da, eta 3 urtera arteko espetxe zigorra jaso ahalko dute aurrerantzean delitu txikiek hori egiteagatik. Ikusi dugu kongresuan orain arte gutxitan ikusten dugun batura bat, PSOEk bat egin du, EAJarekin Juntsekin, baina baita PPrekin eta Voxekin ere erreforma aurrera ateratzeko, Sumarrek kontrabozkatu du. Honek ze puntutarainoko ezinegona sortu dizue gobernu barruan, eta ze puntutaraino zaudete PSOEk hartutako bide horrekin deseroso? Egia esan kasu honetan oso deseroso eta ezinegon handiarekin. Azkenean gure mugimenduak eta gure alderdiek ez dugu sinisten punitibismoan eta zigorren igoeran horrelako arazoak konpontzeko, egia da badaudela, delitu berri batzuk, oraindik ez daudela ondo tipifikatuta, eta, batzutan horrek errebisioa behar dutela, ez? Izaiten ari naiz, adibidez, internetean ematen diren delituei buruz, baina beste alde batetik, uste dugu, delitu txikiak egiten dituzten pertsonen egoerak oso argiak direla, egoerak hauek daudela lotuta beti arazo sozial batzuei, aztertu gabe edo landu gabe dauden arazo sozial batzuei, eta penak igotzeak ja demostratuta dago
urte askotan ez duela bermatzen delituiek txikiago direla edo gutxitu egingo direla urteetan zehar. Askotan, dena den, ezkerrari leporatzen zaizue, delinkuentziarekin loturiko arazoi heltzeko erreparoak izatea, eta boto asko hortik egiten dizuela ies. Arazoari aurre heltzeko eragozpenak edo zailtasuna dituzuela. Bai, eta askotan horrela izan da baita ere, baina nik uste dut gure kasuan, eta nik gonbidatzen zaituzet ere, entzutera guk atzo kongresuan esandakoari oso interesgarria delako, baina gu daukagu disposizio osoa hitz egiteko, segurtasunari buruz, delinkuentziari buruz, polizia ereduari buruz, eta gure hirietan egin behar dugun lanari buruz, segurtasuna bakarrik baizik eta baita ere segurtasun sentsazioa ere hobeagoa izateko. Guk ulertzen dugu eta uste dugu kargu egin behar garela, askoetan badagoela segurtasun ezaren sentsazioa kasu batzuetan, bizitza beti gertatu da hau, eta segurtasunak horrekin asko zerikusia du, baina baita ere eztabaida hauetan sakondu egin behar dira, eta populismoa alde batera utzi. Populismo punitiboa ez da gauza berri bat. Hau existitu da azken 2 hamarkadetan, eta oso baliogarria izan da indar politiko batzuentzat. Baina horrek ez ditu konpondu gero kalean dauden arazoak eta adibidez delituak egiten dituzten pertsonen arazoak. Etxe bizitza gaiei helduta, oraindik airean dago, ez dakigu, persona zaurgarrien etxegabetzea galarazten duen ezkutu sozialaren neurri sorta onartuko den, ala ez den onartuko. Ikusten duzu babes hori erortzeko arriskua momentu honetan, gauza daudenetan? Bueno, lanean gaude honetan oraindik minimoki 2 aste ditugu honetan lan egiteko, ze hurrengo astean ez da eztabaidatuko hau kongresuan, baina egia da momentu honetan jakinda Junts dauela preferentzia bat eskuinarekin bozkatzeko eta gobernuari bine egiteko pertsonetan pentsatu baino, arrisku hau hormei gainean badago, ez? Eta nik uste dut hor Juntsek eta kontra jartzen dena alderdiek hausnarketa bat egin behar dutela, ze azkenean kongresuan gaude gauza asko aldatzeko, baina baita ere gehien bat babesa duten pertsonentzat lan egiteko. Eta hau da neurri oso argi bat babesa behar duten pertsonentzat. Egoera oso konkretutan dauden pertsonentzat da minimo batzuk, oinarri batzuk bermatzea. Hau da, etxe bizitza duin bat kalean ez geratzeko. Eusko Alderdi Jeltzaleak babestuko du azkenean moratoria hau, akordio bat egin duelako gobernuarekin, etxe jabe txikiek ez dezaten euren gain hartu behar izan, etxe gabetze bat eragoztearen ondorioa. Akordio hori ontzat ematen duzue? Bueno, ulertzen dugu akordioaren jatorria, ez da guk nahi genuen dekretua, guk nahiago genuen leheno zegoen dekretua, baina, alde batetik negoziatu egin behar da, noski ere, bozkak lortzeko, eta hori zen EAJak eskatzen zuena, eta beste alde batetik, ulertu dezakegu ere, jabe txikiek, etxe bat dutenek, egoera batzuetan arazoak izan aldituztela horrelako egoera kudeatzeko. Eta horretarako baitaren neurriak izan behar direla. Hala ere, ez da guk nahiko genuena. Iruditzen zaizu omnibus dekretuena gobernuak birpentsatu egin behar duela? Azkenotan gertatu direnak gertatuta? Nik uste dut, askotan, ulertzen dugula neurriak ez doa zela eskuz, ez? Eta gero nik onbiatzen dut pentsatzera, alde batetik daukagu pentsioen igoera, eta gero alde batetik daukagu eskutu soziala. Omnibus dekretua zatitan banatzea eskatzen dutenek hausnarketa bat egin dute ze nolako konexioa duten bi asuntu buruz. Pentsatu dute igual, pentsionista askok baita ere energia bono soziala eskatzen dutela, edo baita ere kaleratzeko arriskoan daudela, edo baita ere egoera zaurgarrian daudela. Azkenean, pakete integral bat da.
zaurgarritan dauden pertsonentzat, eta pentsionistak hor barnean sartu egiten dira. Beraz, bazutan ditzen diogu omnibus dekretua, pentsatuz, hor da zela, hainbat neurri, konexiorik ez daukatela berain artean, baina konexio handia daukate. Eta torren astelenetik aurrera, medikuak berriz ere greban izango dira, 5 eguneko greba egingo dute, eta gatazka irekia daukate Monika Garziaren ministerioarekin. Eurek eskatzen dute, euren baldintzak espreski bilduko dituen mediku estatutu propio bat izatea. Eta ministerioa dio, ez, osasun profesional guztienak bere baitan hartzen dituen, eta jada onartu den estatutu hori izango dela, medikuena ere arautuko duena, naiz eta hor, eurentzako baldintza berezi batzuk finkatuko diren. Norarte dago gobernua, ministerioa, gatazka honi eustekotan ikusita, ze gogorra diren planteatzen diren mobilizazioak ondorengo hilabetetarako? Bueno, claro, hemen asuntua komplikatu egin da, ez? Baina nik uste dut gauza batzuk balorean jarri behar ditugula. Badagoela lan luze bat, estatutu marko baten inguruan, osasun langileentzat, osasun langile guztientzat, ez? Batzutan pentsatzen dugu geure osasun sisteman, eta pentsatzen dugu bakarrik medikoetan, eta ez. Geure osasun sistema sustengatzen da jende askorengan profil ezberdin askorekin. Eta baita ere horretan pentsatu egin du ministeritzak. Eta nik gogoratu nahi dut, sindikatu handienek akordio bat lortu egin dutela honen inguruan. Eta momentu honetan, osasun sistemako langile gehienek ados daudela egingo dena auterako den estatutu markoarekin. Hala ere, nik uste dut ministeritzak esfortzu handia egiten ari dela bai medikuekin hitz egiteko eta baita greba hoiei amaiera izateko aukera emateko, ez? Naiz eta, greba eskubide osoa dute medikuek, eta nik uste dut azkenan lortu egingo dela akordio bat. Hori ministeritzaren eskuan dago, baina gogora dezagun ere, momentu honetan akordio zabal eta handi bat badagoela eginda. Akordio hori dena den, izan daiteke, estatutu propio bat aitortuz azkenean, hori nahi ez da ere? Hori nik ministeriaren eskuetan utziko dut, badakit, elkarrizketak daudela, eta ez nuke nahi esango oraindik beraiek lan egiten ari diren gauzen inguruko zerbait. Beraz, utziko dugu hor lan diskretua egin dezaten. Ikusiko dugu ze emaitza ematen duten negoziazioiek. Azken kontu bat galdetu nahi dizut, ikusten ari garelako Euskal Autonomia Erkidegoan EAJaren eta PSeren artean azken aldi honetan, desadostasun puntu ugari gai desberdinen inguruan, bai autogobernuari loturiko gaietan, bai etorkinen kudeaketari dagokionez, bai euskara eskakizunei dagokionez, iruditzen zaizu desadostasun hauek euren arteko harremana eta harreman estruktural hori auzitan jartzerainokoak izan daitezkela? Nik uste dut bi gauza gertatzen direla. Alde batetik, badakigu azutan, desadostasun hauek exageratu egiten direla hauteskunde momentuak heltzen direnean, ez? Eta nik uste dut PSE gehien bat bestatzen ari direla, urrengo udal hauteskunde, foru hauteskundeetarako. Baina baita ere nik uste dut momentu honetan nun gizartearen edo politikan eskuineratze bat dagoen eta EAJ hor baita ere sartzen ari den, PSEek gehiago sufritu egiten duela EAJarekin duen aliantza. Beraz, nik uste dut hor azkenean PSE dela hausnarketa egin behar duena. Zenolako aliantzak sortu nahi dituen urrengo ziklo politikoan. EAJaren eskuinarekin edo ezkerrarekin.